Baliteke hau azken bisita izatea, eta bere buruari horretan esperantza jartzea debekatzen badio ere, denek diote epaiketa ondo joango dela, Frantziak beste jarrera bat duela, garai berriotan. Lagunak ere hala esan zion azkenekoan. Beste jarrera bat eta beste marroi bat. Eren egun arte, epaile antiterroristek gu bezalako lau zitiztenan jo puntuan, eta hor esplaiatzen zitunan. Orain beste marroi bat zaukaten, beraien marroi propioa, arabiar jatorriko izenez bete zaizkien bulegoetako txostenak. Gu ez gaitun problema, eta gu ez gaitun errentagarri jada, onerako eta txarrerako. Sinistu egin eizion. Port de Orleanseko markesinan zain jarri da, eta berehala iritsi da kartzelara eramango duen 187 autobusa. Nahiago du 187 lehen Flogira joateko hartu behar zuen 109 baino. Honetan, sikiera, kartzelara ez doazen hiritarrekin konpartitzen du bidaia, espetxekoaz gain beste 10 geldialdi ere egiten baititu. 109 ordea, deprimentea zen. Autobusaren ibilbide bakarra, Paris, Fleury, Mérogy, Maison d'Arrêt des Femmes zen, eta nabaritu egiten zen bertako isiltasunagatik, eta bisitatuarentzako arropa eta abarrez beteriko Carrefourreko poltsa berrerabilgarriengatik. Laguna kartzela zaldatu zutenean, izenez ezaguna egiten bazitzaion ere, ezer gutxi zekien Fresnesi buruz. Gerora jakingo zuen espetxeaz zerbait gehiago, batez ere Agustinak behin igorri zion artikulu bat zela eta. Bertan irakurriko zuen lehenengo aldiz, zer suposatu duen Fresnesek, Frantziako ezezik, Europako espetxe eta bestelako egitura zigortzaileentzat. Hala jartzen zuen. 1889an inauguratua egungo kartzela modernoen aita da. François-Henri Poussin arkitektoak garaian nagusi zen zelatatze eta behatze egitura radiala hautsi eta arraina arantza edo orrazi sistema egituratu zuen, ondorengo espetxe, ospitale psikiatriko eta disiplina esparruek eredu izango zutena. Atzetik egungo egoerari erreferentzia egiten zion paragrafoa irakurri zuen. Fresnes kartzela gogorra da, arau eta disiplina zorrotzek zein bertan egiten diren esperimentu mediko nahiz sozialek eman baitiote duen fama. Baina batez ere, bereziki gogorra egiten du kartzeletako funtzionarioen hastapen gunea izateak. Hor ikasten dute ofizioa eta buru belarri saiatzen dira ordena mantentzen. Lagunari entzundakoen arabera, ezagun egin zitzaion bertan irakurritakoa. Bazuen biluzte, arakatze eta zigorren berri, baita horien osteko planto eta protestena ere. Behin lagunak hala kontatu zion. Araua arauaren atzetik zaukaten hemen, eta batzuetan zaila izaten duen zentzua hartzea ere. Esaterako, ezin dinegu kamisetarik kendu patioan eguzkia hartzeko. Janzteko eta tapatzeko agintzen ziguten behin eta berriz, eta aldiz, musulmanek ezin diten burua estali, erlijioak hala eskatuz gero, eta zapiak kentzeko eta kentzeko esaten ibiltzen ditun. Protesta egitekotan gauden haiekin batera, burua estalita eta titibistan. Zoratuko ditun, ze jarri eta zer kendu erabakitzen. Agustinari asko gustatu zitzaion protesta hura irudikatzea. Beti eskatzen zion Fresneseko kontuak kontatzeko, baina harekin asko gogoratzen bada ere, ezin du ekidin gaizki sentitzea. Denbora gehiegi pasatu da azkeneko hitz egin zutenetik. Lotxa moduko batek jaten du, esaterako baten bati mezu bat idaztea pentsatzen duen bakoitzean. Bere buruari beti esango dio, harremana Parisera eguneko joan etorriak egiten hasi zenean oztu zela. Arrazoi du akaso, baina zerbait gehiago ere gertatu zen. Egun batean, bostek elkarbanatzen zuten WhatsApp taldean, Agustinak arrazakeriaren aurkako artikulu bat bidali zuen. Ohikoa zen elkarren artean testuak partekatzea, baina estekaren izenburuan, zuri aliatu feika irakurri zuenean, aldatu egin zitzaion gorputza eta erabat deseroso sentitu zen. Azkura sortu zion, bai, baina batez ere lekuzkanpo sentiarazi zuen. Artikulu irakurriz, bere burua ikusi zuen haien bizitzetan klase eta arraza turismoa egiten. Mundu exotiko haietan egun batzu ez murgiltzen, eta gero bere etxera anekdota eta historio mamitsuekin bueltatzen, eta jasangaitza egin zitzaion. Intseguritatea luzatzen joan,
eta imaginatu egin zituen berari buruz barrez, bere privilegioen zerrendak egiten, egun batetik bestera etxai bilakatzen. Eta haiek sekula alakorik aurpegiratu ez bazioten ere, berak ezin izan zion buelta erik eman. Sare sozialei eskerrala ere, bazekien gutxi gorabehera nolako bizitza zeramaten lagun txiletarrek. Jakin zuen esaterako Mateo Txilera itzulia zela. Ikusi zuen Marze, egun Marcela izendatzen zela, bere Instagrameko izizenaren arabera behintzat. Eta Berlinen bizi zela. Agustin Toulousera joan zeniaz, eta gustura zerbilera zirudien kamisetak serigrafiatzen. Eta hala, berak zekiela, Agustina zen Parisen geratzen zitzaion lagun bakarra. Autobuseko paneltxoan, Prochaine arret, Fresnes, irakurri bezain pronto zutitu da, eta atearen aurrean zain dagoela, Agustinari idatziko diola erabaki du, irmo. Geltokian jaitsi, errepidea gurutzatu eta argazki bat atera dio kartzelako sarrerari. Atzetik, Agustina bilatu du WhatsApp elkarrizketen artean. Argazkia txertatu eta bidali egin dio. Mezu labur bat gehitu dio, buelta gehiagirik eman gabe. Baliteke azkena izatea. Zer moduzu? Leihatilako funtzionarioak itxaroteko esan dio, nana eskatu ondoren. 10 minutu tardatuko dute atea zabaldu aurretik eta denbora egiteko zigarro bat erretzera atera da. Horretan ari dela, mugikorrak dardar egin dio. Mezua ireki eta argazki bat ikusi du. Maleta batzuk ageri dira eta atzean hegaldi bat iragartzen duen pantailan Santiago de Chile irakur daiteke. Hitz batzuk idatzi dizkio argazkiaren azpian. Zer diren gauzak, lagun, zure azken bisita kartzelara eta nire azken orduak kartzela bilakatu zaidan Parisen. Ongi izan, aizpa. Mezua irakurri bezala, atea zabaldu da eta funtzionarioaren presentziak denak korrika takilan gauzak ustera eraman ditu.